Bertsolaritza zarago, mundu osoko hainbat herrialdetan egiten dituzte kantu inprobisatuak. Munduari begiratzeko talaia berezia ematen die herrialde horietako herritarrei. Beñat Gaztelumendi horiek guztiak biltzen saiatu da Mundu bat ahoz aho dokumentalean, eta ikusentzunezkoaren nondik norakoak eman dizkigu. Pentsatzen genuen bakarra ginela, berezia ginela, ez zegoela munduan beste inor bapatean eta kantu aritzen zenik. Eta 80ko hamarkadan konturatu ginen bazirela beste herri batzuk, bertsolariak zituztenak, bertsotan egiten zutenak, nahiz eta beste hizkuntza batzutan egin eta nahiz eta beste modu batzuk hartzen zituzten. Eta 2003an erabaki genuen Euskal Herrian erakutsi nahi genuela josi genuen sare hori, hemengo jendeari ere erakutsi nahi geniola munduan bazeudela beste improbisatzaile batzuk eta topaketa batzuk antolatu genituen. Eta topaketa horiek ikuste erreferentzialtasun bat ere eman zigutela mundu mailan. Eta hortik aurrera gero eta nazioarteko topaketa gehiagotatik hasi ziren bertsolarioi deika kantatu genezan eta gure improbisatzeko modua erakutsi genezan. Eta 3 fasetako topaketa batzuk antolatu genituen 2016an. Eta hor azkeneko astean, uztailean, atzerriko improbisatzaile eta ikerlariak Donostian bildu genituen, hemengo ikerlari, bertsolari eta bertso eskoletan zebilen jendearekin. Eta astebete ederra izan zen, eta pentsatu genuen astebete hori nolabait bildu egin behar genula. Galdera geneukalako oinarrian, da galdera zen, eta hau dena zertako antolatzen dugu, edo zertarako ari gara horrelako lanak hartzen atzerriko improbisatzaile eta ikerlariak ezagutzeko, zer da benetan elkartzen gaituna. Eta elkartzen gaituzten gauzak batez ere bi direla atera genuen ondorio bezala. Batetik, oinarrian dagoena beti gauza bera dela, kultura guztio daukagula oinarrian hitzarekiko afizioa edo hitzarekin jolasteko grina hori, eta grina hortatik sortzen direla kantu improbisatuak munduko bazter gehienetan. Eta gero bigarren antzekotasuna edo batzen gaitun bigarren gauza da, kultura gehienetan sortu da kantu improbisatua, baina kultura guztiek ez diote funtzio bera eman. Eta kultura batzutan desagertu egin dira edo ahaztu egin dira kantu improbisatu horiek, batez ere idazketaren sorrerarekin. Eta zergatik justu guk euskaldunok, edo kubatarrek, edo mexikarrek, edo kurduek eutsi diogu gure kantu improbisatuari, nik esango nuke eta jardunaldi horietan hori ikusi genuen, batez ere dela hizkuntza idatzirako saltorik ematerik izan ez genuenez, alegia, botererik izan ez degunez gure historia eta gure mundua ikusteko modua idatziz jartzeko, kantu improbisatuak eta orokorrean ahozko jardunen bidez kontatu degula gure historia belaunaldiz belaunaldi, eta hori dela batzen gaitun bigarren kontua. Datuek erakusten digute, emakumeak ari direla bertsotan, baina kopuruz, oraindik ere gizonezkoa baino desente gutxiago direla eta proportzioan ere bai. Eta horren atzean gauza desente daude eta pixkatik hasi nahi genuen ia beste kulturek eta beste improvisazio moduek nola bizi duten egoera hau. Eta ikusi duguna da, orokorrean hemengo egoera errepikatu egiten dela munduko leku askotan. Gaur egun ere izango dira segurasko kulturak emakumeari debekatzen diotenak improvisatzea, baina ikusi duguna da debeku esplizito baino gehiago dagoela zilegitasunik ez aitortzea, aitortza hori ez egitea, esatea emakumeak egin duen improvisazioa ez dela gizonezkoenaren mailara iritsi. Hor, estrategia pila daude egiten den horri balioa kentzeko eta kultura desentetan errepikatzen dela esango nuke. Eta gero, bertsoa hitza eta kantu improvisatu orokorrean plazan gertatzen den zerbait da. Eta plaza hori gaur egun batez ere gizonezkoena da, orokorrean gizartea hala antolatu izan delako. Eta, plaza hala izateak egin du bertsolaritza den bezalakoa, baina aldi berean bertsolaritzak ere baditu bere baitan ezaugarri batzuk, errebisatu beharko genituzkenak, eta uste hortan pista batzuk atera ditugula topaketa hauetatik. Bat izan da nabarmen bisibilizatu egin behar dela emakumeek egiten duten jardun hori. Euskal Herrian emakume sortzaileek sekulako pausoak eman dituzte bertsolaritzan, bai norberak bere aldetik eta bai taldean.
topaketetan saiatu ginen horri ikusgarritasuna ematen, eta bueno, uste beste herrialdetatik jaso ditugun testigantzek erakutsi digutela, bide honetik goazela hortan, baina hemen egoera beste leku batzutan baino hobea izan arren, ez gerala nor momentu honetan beste inori leziorik emateko, bidea handia daukagulako egiteko. Bertsolaritzan betiko kezka izan da nola transmitituko dugun egiten dugun hori hurrengo belaunaldira. Eta ikusi duguna da transmisioaren kezka hori herrialde gehienetan dagola. Herrialde batzuk gainera kantu improvisatuaren transmisioa lotzen diote herrialdearen biziraupenaren nozioari berari. Kurdistanen esaten dute kantu improvisatua galduko balitz, hizkuntza kurdua galduko litzatekela eta kurduen historia ere desagertu egingo litzatekela mundutik, eta badago biziraupenaren kezka hori, ez? Orduan, transmisiorako estrategiak desberdinak dira herrialdearen arabera, eta gu saiatu behar dugu, interesatzaiguna hartzen eta guk aurrera egiten.